Erantzun bakoitzaren mamian ezkutuz babesten zenari eraso diozu argi bolada bat deuseztatu da bakea historia une bat eraginkorra den drogaren bat desafiozko kontrafaktualak inoiz jazo etzen zerbait galdera bi oroitzen ez duzuna ta ezagutu nahi ez duzun hori historia une bat eraginkorra den drogaren bat desafiozko kontrafaktualak inoiz jazo Erantzun.